plaza pusketan, batzuk silatan, batzuk eraten, jendeak elkarrizketan. Animo sarai zabal dezagun, gure ahoen krisketan, mingainak dantzan jarri ditzagun, hankak jarri dituztetan. Kaixo eguerdion beraz zer moduz, bagatoz zuen etxera, egun handia omen denontan, bertso batzuk kantatzera, behin oholtzara igota gaude, ezin da egin atzera, gure txokoa txalotzetikan, gure txokoa hartzera. Horretarako onena dugu, txokoa hartzen hastia. Ni gizonezko zu emakume, ni zarra eta zu gaztia. Seguru ondo irtengo dela, biok degun kontrastia. Beldurrik gabe bota ezkero, etortzen zaigun guztia. Zarra zarela mota duzuta, utzi egin nauzu zurbil, gazte jendeak plaza bete du, euren txapel, euren makil. Azken finean esaten dena, egia izanen da mutil, dantzatzen den herria, bai bera, sekula ezin dela hil. Ez da ez hilko etorkizuna, izan dezake xarmantan. Garai batean dantza genuen, arren festa bat aparta. Orain neskatxak gehiago dira, hemen brinkota salta. Tradizioa puskatu dugu, eta orain mutilak falta. Bai eta hortan pentsatuz gero, nabil tristetzen hasita, naizta askotan egin diogun tradizioari kritika, lehengo ohiturak berreskuratzen hasiko algaratita, zuk pasteltxo bat eman zaidazu, nire izena jarrita. Betiten denai ezin ba eutsi, tradizio aitzakian. Aurrera goaz Euskal Herrian, naiz izan pauso txikian. Mutilek ere dantza dezake, oso modu egokian. Baina besterik ez du ikusten, baloi bat dagon tokian. Hamaikan eska plaza erdian, eta mutilak begira, lehen mutilenak eiziren da,
aurrera egiteko lertu behar da, dantzak guztionak dira. Eta holaxe gerta dadila, elkarri emanez txanda, berdintasuna mesede dugu, edo norentzat biztan da. Tradizio oro ez da puskatu, egia garbi esan da, jakin dugunez gaurkoan ere, meza luzea izan da. Egun handiko mezak izatez, ditu 11 bertute, ta gaur gehiegi luzatu omen da, hitz jarioaren truke. Aurtengo gauza berezia izan da, nik ala esanen nuke. Esan dutenez Iruñeako bekario bat jarri dute. Haien esara itxiste bikain bat, egiten zu alegindu, baina pokal bat aldatu eta nere belarriak mindu. Letra bateko aldea zein den, behar nizuke arindu, bekarioak ein egiten du, bikarioak agindu. Banik lehenago horri hartuta, nion bekarioaren pinta. Bikarioa da apuntatu dut, eta ikasi dut tita. Naizta letra bat zen aldea gaur, niri ez egin kritika. Nik txiste txarrak egiten ditut, elizaz gutxi dakikta. Meza kontuan hasi gerata, kokatuko algera ohor. Esan digute gaur Iruñetik bikarioren bat dator. Baina zermoia eman ote du, oso zuzen oso sarkor. Elizak ez du aurrera egiten, gizarteak bezain pixkor. Eta Eliza ez da atzean, geratu oiden bakarra. Gure ingurura begiratzea, askotan ez baita txarra. Gernikako arbola bezala, alkatea bizkaitarra. Meza bertsoak ta gero gaita, bertsoa ta legezarra. Lea Artibai aldean jaio, zen berako nagusia. Bere obra ez dagu izango eskas edo itxusia. Alkate horrekin nahi edo ta ez, denok behar dugu fila. Akaparatu egin du ia korporazio guztia.
Hauteskundetan aurkeztu eta zinegotziak guztira, ja bederatzi lortu zituzten, ta kriston markada tira. Baina kanpoko jende desente dago hemendik begira. Kanpotik etorri diren oiek bera neanteak dira. Gero ni ere beraneante iritsi gara bertara. Alkate jauna zintzoa dela, aitortua dugu jada. Alde makur bat edukiko du, nik bat botako dut ara. Iritsi eta aparkatzera, ia joan naiz markinara. Obraren batek bihurtu baitu, berako herria bizati. Baina orain zer leporatu alzaio alkatetxo bati. Banik berataz zeo zer dakit, ta aitzakiak aitzaki. Bizkaitik heldu den alkateak bertxotan ere badaki. Erantzun txandan mikroa dauka, beraz etor bedi lasai. Baina berari nik hartu diot, magina bat obra usai. Hilabetetan dena zulatuz, leno bukatuko da ai. Donostiako metro santua, ta HT-a ere bai. Euskal Herrian aspaldi daude, mila obra gogaikarri. Ta hordaz hitzak naiz eta orain 11 bota elkarri. Egia hau da aparkatzeko nilen ibili naiz larri. Gure kotxeak gaizki badaude, gero multarik ez jarri. Seguru hori udaltzen batek kenduko diguratita. Baina gaurkoan gure ibilera ez da izan hain polita. Kalkulo txarra egin dugu biok, nago pentsatzen jarrita. Belardi baten sartu gaituzte, sandaliekin etorrita. Bai egia da sandaliekin egin izan dugu buelta. Lokatz zatiak hanketan ere sentitu ditut tarteka. Baina
Baina alere Andoni ez da hori nire gaurko kezka, bikarioaren gixan ni ere Iruñatik nator eta. Iruñerritik etortze hutsa, ez da berez desengaino, naiz ta belate aldean sarri izaten den hainbat laino. Zu bezalaxe bikarioa, handik etorria da nio, naio eguna zurekin pasa, ura aguantatu baino. Erabakiaz Andoni igual damutuko zara bela, naiz eta mezan sartu duten gaurkoan txapa itzela. Sandaliekin joateagatik kexatu zara horrela, Andoni hortan nabaritzen da zahartzen ari zarela. Alkatea ez dugu hartu gura estu, alderdi on batzuke behar dira aurkeztu. Horrek erabakiak kalterikan ez du, aurten txupinazoa erraldoien esku. Aurten txupinazoa erraldoien esku. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Udaletxe barrura guztiak sartuta, erraldoiak txupina ederki helduta. Lehen besoak zituzten ongi askatuta, ta orain gure gixan ezin mugituta, ta orain gure gixan ezin mugituta. Mugimentua dute euren ezaugarri, besoak kilikolo, orain fijo jarri, ta erraldoiak ola daude larri, ai camisa de fuerza deitzen zaio horri, ai camisa de fuerza deitzen zaio horri. Bi metroko kamisa de fuerza bat egen, alakorik
ondoren. Zalantza handi bat dut, handiena hemen, udaleko balkoira nola heldu ziren, udaleko balkoira nola heldu ziren. Eramango zituzten ez izan txepela, esan digute bi hor konpondu direla, beste bi berriz zaharrak nork mugitu bela, bizar eta bi gazte gubiok bezala, bizar eta bi gazte gubiok. Uste dut jinkas asko edan zituztela, uste dut jinkas asko edan zituztela. Jinkasak bizkortzen du askoren kantua, gaur goizean naiz ura, zen gure autua. Ura ona dagola, hori da kontua, gora alkatearen saneamentua, gora alkatearen saneamentua. Gora saneamendua, ta hortxe bidatu. Ura da ez jinkasa, talere barkatu. Adinarekin gixan, andoni ohartu, ez baduzu esaten ezin da asmatu, ez baduzu esaten ezin da asmatu. Orain ikusi nahi du Izaberjan punta, adinaz galdetzean joan da lekuta. Zehatz esango dizut, ta sarai disfruta, nik 26 dauzkat zifrak aldatuta. Nik 26 dauzkat zifrak aldatuta. Hogeita sei dauzkazu nik hortik goraka, baina ez dut botako jaiotzaren data. Barka adinarekin sartzen badut hanka, niretzat parekoak gazteak dirata. Niretzat parekoak gazteak dirata. Adin kontua jakin, nahi eta komeni, nerea esan eta ni nauzu andoni. Begira jarri ezkero gaurko festa honi, hemen zaharrenak ginen bikaioa tani, hemen zaharrenak ginen bikaioa tani. Bikarioak eta zuk 11 bertute, adinta
Lagunak zaretenik, baina ez dut uste, deabruaren ondoan ipini gaituzte, deabruaren ondoan ipini gaituzte. Nik ez dakit jainkoak noraino dezaken, baina paizen sermoirik ja ez dut jasaten. Naiz tarteka ibili aitaren esaten, beti segi nahi nuke deabru izaten, beti segi nahi nuke deabru izaten. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Dugu balio ahoa itxita, Horrexegatik genun bertxotako zita. ta gaude isiltzera ezin iritsita. Eta baten bat igual aspertzen hasita. Hori meza barruan etzen aspertuko. Horri ezin eginik inora ere uko. Niretzat hau sermoia ez da eta punto. Nire inork mezetan enau aurkituko. 11 urtera arte joaten nintzena. Nien naiz sekula joan eta ez dut pena. Amak galdetzen zidan apaizan izena. Baten bat asmatzea igual zen onena. Abestia galdu dut hori bai dut pena. Aixuxen zelaietak osatu duena. Askoren iritzian izan da onena. Urte askotarako geratuko dena. Zelaietaren letra nolakoa ote. Beran ingurukoa dela hori diote. Ta nola julen dugun berarra atope. Jendeak galdu eidu ipartako norte. Oso polita omen zela letra. Klaro gure lagunak egina da eta. Eta hemen gaude biak pozpozik beteta. Letra horrek ere igual izango du buelta. Eta zu oporretan zer moduz zabiltza. Bukatu berri dira etorkizun grisa. Agur sofa orduak ta eguzki printza. Ez da horren polita langile bizitza. 2 aste oporretan ta buelta lanera. Batzuk oporreta joan ere ez gera. Hemen alere festa egin behar da benga. Apuntatuko naiz nitxosneta irten da.
nun ibili zeranzu nahi genuke jakin. Asturiasen Gironan lagun askorekin. Puntatikan puntara ez aldezu ekin. Berako gixarik ez zegon handik enfin. Zuei esker pozik bukatu ditut ta. Ikusia diozu latzari punta. Alere ongi nengoen hori ezinuka. Gorputza lasaituta azala belztuta. Baina oporrak ere bukatzen direnez. Bertsolari oporrak gezurra oidenez. Bertsolari izatea beti ez da errez. Alakorik etzazu hemen esan mesedez. Eta oporren gixan dena bukatzen da. Hori kantatu dezu barrutik irten da. Mina nabaritzen zait, kenduko dut benga. Zure harremanen bat kolpetik eten da. Frase filosofiko latza eskeinia. Hori danik askotan daukadan mania. Bakardadean dezu fokoa ipinia. Bakardadeak bihur zaitzake momia. Bi filosofo gaude holtza gainean. Hainbat txorakeria degu min gainean. Bekarioa faltan dugu azkenean. Hemen jendeak gozelatza du soinean. Eta horrexegatik bukatzen astea. Komeniko da laiztere bakuatzea. Pare bana agur on dan ere ustea. Sermoia bukatu da akabo trantzea. Hirur ordu laurden joan zaizkigu, tximista bezala harin. Ia kaleko obrek ez duten, sortzen buru euste tamin. Aparkatzeko belardi hortara, joaten orain alegin. Gerora ere mutiltan eskek, bezate dantza hau egin. Gure txokoa duzuen hause, denen txoko izan dadin. Mezata dantza gero bertsoak, gero gaiteroekin ekin. Eguna hundia hasi duzue, komeni den jendearekin. Ongi pasatu gabe, jaien baitako alegin. Egun handia ongi ospatu, ta gainontzekoak berdin. Ze oporrak ez, baina hemen jaiak, hasi baino ez dira egin.
Jaietan berriz dena da libre, kapritxo eta gurari, pake-pakean utzi ordea, olakoik nahi ez dunari, bersoa ditzen ta arretatsu, egon da jende ugari, eskerrik asko egotearen, horrein isil, horrein adi, eskerrik asko berriz lo eta hurrengora arte berari. Ta doinu honek zuei begira, agurreraino narama, naiz ta bukatu dugun oraingoz, Andoni ta Bion lana, opari handi bat da guretzat, gurekin egon izana, zortziko handi, zortziko txiki, ta bertso denetan barna, eskerrik asko bihotzez bera, eta musu